Bai, Xavier, zuk politika ere ezagutzen duzu, gertutikan, Legorretako de alkatea hainbat urtetan izan zinen. Momentu hauetan, nik uste dut, COVID-19 inguru afer honetan, mundu guztia dabil aldaketak ekonomian, aldaketak politikan. Zuk ikusten duzu, adibidez, politika, alderdi politikoak, sindikalgintza ordinarioa edo normala, nekazal sindikalgintza, aldaketa horien premian ere. Aldaketako beherako balimadie, oberako bidean balima daude, bai. Egie da, momentu honetan, arlo guztietan, bai sindikal egintzan, nekazal sindikal egintzan, sindikal egintza orokorrakoa, ez nahi zartuko ez dut lako ezagutzen, baina baita ere alderdi politikoetan eta horiana, nik uste, erorita gaudela nolabit, informazio edo sobreinformazioko gizarte batean. Murgilduta gaude, eta ematen du zenbat eta gauza gehiago atera eta zenbat zarat ateratzea dela importantea, eta askotan ez dugu lantzen behar haine behintzat giza harremanak. Gure arteko harremanak, alderdi politikoetan pentsatzen dut boto emaiekin, herritarrekin eta sindikalgintzan ere bai, ez? Osea, nekazalde sindikalgintzan ere bai, askotan galdu egiten dugu, neurri baten egunerokotasuneko lanean diharduten baserritarrekin harreman zuzenekoa. Eta uztartzen jakin beharrak egu, bat da informazio ematea, zerbitzuk ematea, aldarrekatzea, baina askotan hori bezain importante da jendearekin egotea eta entzutea. Ze askotan guk bulegon gaudenak eta naiz eta bilera eta jun eta jende batekin egon edo hori, agian zu zaude, igual, ez dakit, esne setorera damakin pertsonalekin, edo baratzako jendearekin edo hori, baina igual ez zaude gero egunerokotasunean merkatuetan dendaz denda dabien baratzazalearekin edo txakolin saltzen dabien pertsona horrekin, eta horiek da pixka bat usai hartzen diotena bai merkatuari, bai gizarteari eta norabideari, ez? Eta orduan, bai, aldatu beharra da, bai, lo que pasa que tresnak ere, eta hori ez da inungo balones fuera botatzea, azkenen da, gizartea eta baserritarrak ere aldatzen nahi. Osa, baserritarrak ere eta zenbait jendek nahi du sindikatuk fuerte izatea, indartsu izatea, aldarrekatzea eta horiena, baina behik ez guzti, behik etxen geldi, eta inungo sindikatuekin guzti gabe. Eta nik uste, baserritarrak, zentratuko naiz baserritarrak, hori delako gure mundue, jakiminen on behar dute, osea, beraien alde lan egiteko, beraien alde zerbitzuk emateko, aldarrekatzeko, presionatzeko eta horiena, urte osoan lantalde bat egoteko eta ekipo bat egoteko eta jende bat egoteko, horretako beraiek ere busti egin behar diela, sindikatutan sartu egin behar diela, edo hori, ez dela sindikatuk, airetik zintzilika dauden entidade batzuk bere kasa hor daudenak eta hori, baizik eta giza sindikatu fuerte izaten die eta indartsu izaten die, atzetik eta aldamenen jendea da bali mauke. Eta horretarako beharrezkoa da guk behin gana gerturatzen, baina beraiek ere bai gure gana gerturatzen. Eta Xavier, kalderonekin lotuta ez, adibidez azken urte hauetan beti egon dira ez, baina administraziotik elkarte asko sortu dira lehen sektorerekin hartumanetan egoteko, enpresa, adibidez, enpresa publiko asko ez. Nola ikusten duzu lehen sektoreko horiek lehen sektorearentzako sortutako enpresa horiek eta lehen sektoren arteko hartu emanak, erlazioak, horiek aldatu egin behar dira edo nola ikusten dituzu? Hobetu bai behintzat, asko, gainea, eta pakete baten ez dituzu danak kalifikatu, baina egia da, zenbait kasutan, ikusten duzula, administrazioaren ingurun, nolabaiteko
sortu dira enpresak eta entidade batzuk, hasiera baten edo neurri baten eta jatorriz jendeari zerbitzu bat emateko, baserritara zerbitzatzeko, baina askotan gero une batzutan behintzat sikiera daukeztu susmoa gu gehala edo baserritara diela aitzikik bat beraien lanpostuak mantentzeko. Eta proiektu asko mahai gainen jartzen diela, eta Europatik eta hori dena, baserritarren beharrak asetzea baino gehiago norbeak bere kurrikuluna potolotzeko. Dana beharrezkoa da, eta nik uste importantea dela administrazioaren ingurun eta sektore publikoa potente bat eukitzea, baina lehen esan duten bezala, gu baserritarrekin gehiago hitzen beharrakeun bezala, nik uste entidade horiek ere baserritarrekin eta entidadeekin edori harreman hori estutu egin behar dela, eta egiten den lan askoren difusioa egin behar dela, baina difusioa ez dela askotan pagina baten zintzilikatu eta punto. Baizik eta elkarlan bat jorratu behar dela. Ezkerrezko, Xabier.